Maria Amorrek esaten zuen hiena bat zela, baina haren menpe zegoen guztiz. Zikin har babestu gabe egin nahi izaten zuen koitoa eta dominikarrak. Nahi ez arren, amore ematen zuen egun berezietan. Haserrealdien ondoren adiskidetzen zirenean. Edo eguna eta asteak. Desagertuta ibilita azaltzen zenean. Emakumeak aitortu zioenez. Ume baten gisa negarrez eta barkazioezke bezarkatzen zuenetan. Jo egiten zuen noski. Noiz edo noiz. Abaitoa bera, mehatxatu izan zuen bere posizioaz. Balidatzen zelako bizitza pribatuan sartzeko eta emakume utz zezen konbintzitzeka. Bestearen lekua hartu nahi aurpegitatu izan zion. Arrun gogorra izan zen bikote. Zero diskordante txako. Ugaltze lagunaren programan saltzea bukatu zienean. Bazekien esperma garbitzeko moduan zegoela eta egitea exigitzen zuen, baina abaitoa bere aldetik jakinaren gainean zegoenez, neskak egun bereziez. Aparte ez zuela umerik nahi. Azaldu zion ez zituztela programaren bidez jaiotako aurren ongizaterako eskatzen ziren baldintza betetzen. Diskriminatzeagatik salatzeko mehatxua egin zion zuak hartuta. Denetik esan zioten elkarri. Makarroiak zion ospitalean mundu guztiak zekiela Maria Amorrez maitimentuta zegoela eta berarentzat nahi zuela. Bere aldetik zeukan gauzarik garbiena esperma zela esan zion. Zamatik hartu zuen neskagarriak, baita urkabila altxatu ere, baina damurrik haratago joan ez zenez ez zion muturreko on bat eman ahal izan. Gizatrapu bat zen.